Arrastion, eskerrik asko gurekin egotearren, ona etortzearren. Eskerrik asko guztioi, agertu dozuen interesagaitik, alkate jauna, zinegotzi jaun Andreok, eskerrik asko gurekin egotearren baita ere. Bueno, lagun arteko solasaldi bat egiteko asmotan etorri gara. Poch banda. Ez da omenaldi bat, gorazarrea da. Omenaldia ez da, gorazarrea. Ez dugu inor retiratu gura. Ziur nago ganera sorkuntzaldetik, hemen ditugu hiru lagunok, oaindikan zer eman handia eta fruto handia ekarreko ditugula, eta orduan hori, ez da retiro inorentzako. Eskatu didate, kontatzea nola ezagutzen emanik Poch banda. Egia esateko, garai hartan Deustuko Unibertsitatean bazan euskal zaletasuna, eta nik banuen lagun bat, Jesus Etxezarraga, ni baino askoz ere trebea eta idazle hobea, eta hark ezaustan bera. Eskoletatik urten behar da bai, eta badira pertsona batzuk, literaturzaleak, oso adituak direnak, eta jun behar dugu jesuiten gana. Eta han egingo dabe, egia esateko, ekitaldi oso berezi bat, da geratu nintzen harrituta, ze han agertu ziren Atxaga, Iturralde, eta Manu Ertzilak goratzen ditut. Manu Ertzilak eukatzen pastoraletan erabiltzen diren mantera bioiek, eta haiekin emoten eban zarrera, ez? Oain zuriak eta orain gorriak. Da ekitaldiaren ostean, nik inoiz ikusi bako gauza bazan, irneban nolakorik, inoiz ikusi, harrituta guztiz ezanean, hau beste literatura era bat da, en fin, hemen burua sartu beharra dago, idatzi beharra dago, egin beharra dago. Ekitaldiaren ondoren geratu ginen hitz egiten, eta handik gitxitara agertu ginen Arriagan, garai hartan egoan kafetegiaren goikaldean, han egiten ziren afariak, afari luzeak, eta han batez ere uste dut literatura hitz egiten zala. Horrela hasi ginean, garai bereziak ziren, 1977tik aurrera, 1978, 1979, gero Poch aldizkaria, agertu zuten lehendabiziko alea, ni horretara ez nintzen heldu, nik uste dut 3. alera heldu nintzen, naiz eta danak ziren, 3. Eta garaiak, hori komentatzen genduen lehenago ere, guztiz edo asko aldatu dira. Behar badago gauza bat, oraindik aldatu denaz, garai hartan Euskadi tropikala aipatzen genduen, Poch tropikala, eta ditugun egunak ere, dugun eguraldia ere tropikala dugula iruditzen jata, orduan. Hor, subia egin dugu. Baina, garai oso desberdinak ziren, askoz ere amaterragoak ginen, zaleagoak behar bada, eta girua oso desberdina zen. Bertsoaren mundua adibidez oso diferentia zen, eta hortik hasiko gara. Ruper Ordorikak, Bernard Atxagak egindako bertsoekin hasiko da gure ekitaldia. Eskerrik asko Jon, Bilboko lagunok. Askotan jasarrita ikusiko kantuan. Bertso hauek agertu ziren ziutateaz novelan, ez Etiopian, asko uste duten bezala. Hantxe pensatzen jarrita, zinez gauza bitxia da bertsoak ikustea modu zaharrean kontestu horretan. Bertso berriak jartzera nua, Euskara garabi batian, hitz politen bila ez etorri, hortaz gelditu atian. Barruak lasaituko ditu, ez tarriaren kaltian, nire kantu
buruak idurituko du txakurren zaunka katiana. Uztaila hontan beteko ditut nik nahi baino urte gehiago. Ilea galtzearen nik ez dut ematen gizon serio. Ene hitz garbienak ere ez du inunez erre balio. Nire buruari sekulan ez dio inor jarriko prezio.